Kaixo Larrotxeners eta ongietorriak gure 8. ikasgai honetara. Gaurko saioan formak lantzen jarraituko dugu. Betiko moduan egingo dugu konposaketa berri bat, aukeratuko dugu gure hainbeste gustatzen zaigun tamaina, preset hau erabiliz, 1920, bider 1080. 25 fotograma segunduko betikoa, dakiguna. Egingo dugu iraupena pixka bat luzeagoa eta aurrera. Hementxe daukagu betiko moduan konposaketa berri bat. Orain egingo duguna, aurreko tutorialean ikusi genuen bezala, kapa de forma berri bat. Hementxe daukagu. Itzuliko gea, aurreko tutorialean ikusi genuen karratu bat egitera. Rektangulo bat edo karratu bat. Kasu honetan, hementxe daukagu, por defecto egiten duen karratu perfektua. Sartuko diogu kontorno edo inguruan sortzen duen marra. Esango diogu, beltza egiteko. Eta loditasuna horrelako zerbait. Eta orain, aukera honetan, pixka bat, handiagoa eta loditsuagoa egingo dugu. Aurreko tutorialean ikusi genuen bezala, geneukan aukera erpinak borobiltzeko. Hemen. Eta hau da, gutxi gora bera, aurreko tutorialean egina geneukan forma. Ikusi genuen puntutxoak edo marratxoak sortzeko aukera. Hemen, dashes, gehi ikurra honetan bi aldiz sakatuz, aukera ezberdinak irekitzen zaizkigu. Hemen esango diogu tartea zabaltzeko, eta ikusi genuen bezala, esango diogu, marren bukaera borobila egiteko. Hementxe zabalera gap, hau da espazioa, handituko dugu, eta borobilagoa egingo dugu. Guztiz borobila egin gabe, ze horretarako borobil bat egingo genuke, eta ezkarratu bat, nahi dugu, horrelako forma erdi karratu, erdi borobila egitea. Eta orain, magia pixka bat egingo dugu, repeater edo errepikatzeko aukera honetan sakatuz. Horrela, lortzen dugu daukagun forma errepikatzea. Ikusten duzuen bezala, hementxe bi kopia egin dizkigu. Hemen, kopien zenbakia handitzen edo txikitzen badugu, izango ditugu formaren kopia gehiago edo gutxiago. Lehen etxita agertzen zaigu ehuneko eskubira desplazamentu hau. Kopia edo formaren replikak leku berdinean sortzeko, mugitu dezakegu repeater efektuaren barruan posizioa. Eta 0 balorean uzten badugu, izango ditugu kopia guztiak leku berdinean. Hori zertarako balio zaigu? Adibidez, leku berdinean izan da eskalarekin jolasten badugu, horrelako efektuak lortu ditzazkegu. Jakina, parametro guztiak animatu daitezke. Eta adibidez, eskalarekin jolastuz, keyframe ezberdinak sartuz, horrelako animazioak egin ditzazkegu. Daukagun animazio hau, lotzen badugu, adibidez, marraren loditasunarekin, eta keyframe bat sartuz, hasieran mea izatea esaten badiogu, eta bukaeran lodiagoa izatea esaten badiogu,
horrelako animazio bat izango dugu. Eskala eta posizioaz gain, errotazioa ere mugi dezakegu. Parametro guztiak animagarriak direnez, rotazioarekin ere jolastu dezakegu. Hasieran balore txikia edo negatiboa emanez eta bukaeran balore handiago bat emanez, horrelako animazio bat sortzen ari gara. Ikusten ari zaretenez, unibertso amaitezina zabaltzen ari zaigu. Errepikapenekin sortu dugun forma horri, posizioa ere aldatu diezaiokegu. Eta perspektiba faltsu bat sortuz, horrelako tunel bat sortzen dugu. Hau da, efektu bisual bat, baino oso eraginkorra. Bakarrik parametro hauekin jolastuz, imaginatu zenbat gauza egin daitezken. Adibidez, jaisten badiogu marrei loditasuna eta dash edo gidoiak aukera honen balorea aldatzen badugu, horrelako animazio bat lortzen dugu. Eta ez hori bakarrik. Karratu bat erabili beharrean, demagun izar bat aukeratzen dugula, helduko dugu beko kapa, eta esango diogu urdina nahi dugula. Ikusi dugu repeater effect hau, baina adibidez twist aukera honekin efektu berezi xamarrak lortu ditzazkegu. Ikusten duzue efektu honek irudiak tolestatzen dituela. Eta behin irudi deformatu hori daukagula, repeater, irudia errepikatzeko filtroa erabili dezakegu horrelako efektu kuriosoak lortzeko. Rotazioarekin jolastuz, tamainarekin eta marraren lodierarekin jolastuz, animazio nahiko bitxiak lortuko ditugu. Ikusi momentutxo batean ze animazio kuriosoa egin dugun. Eta noski, konbinatu dezakegu dagoeneko ikusi ditugun efektuekin. Adibidez, honen gainean dash edo gidoiak botoi honen baloreak aldatuz, geroz eta animazio konplexuagoak lortu ditzazkegu. Bakarrik offset balorea aldatuz, ikusi ze emaitza berezia lortzen dugun. Prest daukagun animazio honen gainean, orain, adibidez gradiente batekin betetzen badugu, zer lortzen dugu? Horrelako irudi abstrakto bat, baina animazioa mantenduko zaigu. Momentu honetan, errotazioarekin aldaketak egiten baditugu, sartuko diot hemen keyframe bat, eta hemen beste bat, eromen hau lortuko dugu. Eta irudi artistiko eder honekin amaitutzat emango dugu gaurko tutoriala. Hurrengo astean gehiago. Laizter arte, Larrotxeners!